Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektuari EAJak eta PSEek eren egun aurkeztutako 26 zuzenketetatik batek hautsak harrotu ditu. Hizkuntza ereduak jaso dituzte hezkuntza akordioan eta hezkuntza lege proiektuan ez bezala. Hori horrela Euskal Herria Bilduko programa zuzendari Peio Otxandianok agerraldia egin zuen atzo Donostiako egoitzan PSEri eta EAJari zuzendu zaie eta eskaera bat egin die zuzenketaren inguruko bertsio bat eta bakarra eman dezatela. Hain justu zuzenketaren bi bertsio ikusten ditu koalizio abertzaleak batetik PSeko idazkari nagusi Eneko Anduezarena. Oso pozik agertu da Andueza EAJarekin lortutako akordioagatik. Gogorarazi duenez, Gobernu Kontseiluan lege proiektua onartu zuten eztabaida parlamentariora eramateko, baina gehitu du ez zeudela ados onartutako testuarekin eta uste zutela testua zuzentzeko eta hobetzeko aukera edukiko zutela zuzenketan garaian. Uste du lagunduko duela Euskadin ez ezartzen hizkuntza eredu elebakar bat eta bermatuko duela euskal familiek aukeratu ahal izango dutela beren seme-alabek zein eredutan ikasiko duten. Bestetik Otxandianoren ustetan Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratzen bertsioa dago. Sailburuak atzo Eusko Legebiltzarreko atarian egin zituen adierazpenetan esan zuen egun indarrean dauden hizkuntza ereduek 40 urte dituztela eta gehitu zuenez horiek ez dituzte betetzen ikastetxeek momentu honetan 40 urteren ondoren dauzkaten beharrak. Gainera, haren esanetan, EAJak eta PSek aurkeztu dituzten zuzenketek hizkuntza eredu horiek garatzeko eta eguneratzeko aukera jasotzen dute. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazineko albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea hizpide. Aipatu bezala koalizio abertzaleak salatu du EAJak eta PSek gidoi aldaketa bat egin dutela lege proiektuaren zuzenketetan. Ordea Bildarratzek dio bide eman diotela ereduak eguneratzeari. Euskararen legearen baitan eredu linguistiko batzu daude. Punto. Eredu horiek eta denok horrela ikusten dugu gaindituta daude. Ditugun ereduak mantentzen dirala eta hortik aurrera aukeria emoten dezuela ikastetxei bere proiektu linguistikoan marko juridiko hortan edo eredu horietan barne bere proiektua egiteko. Alderdi sozialistak ez dio trabarik jarri hezkuntza akordioan adostutako helburuei. Eta orain, esaten ari da eredua blindatu behar diela. Zoritxarrez, hemen interferentzia politiko koiuntural partidista gehiegi ari dira sartzen jokoan, eta hori oso larria da. Lege honek buelta egin behar duela gobernura eta gobernuak berriratzi egin beharko lukeela. Guretzat nondik hartu ez dago. Bestaldetik hezkuntza eta euskararekin lotuta ere Beheskoizeko ikastolak erantzun politiko bat eskatu dio herriko etxeari. Zehazki salatu dute herriko etxeak oztopak jarri dizkiola etengabe ikastola eraikitzeko proiektuari eta erantzunik ezean mobilizazioak egingo dituzte.
Bada ikastolez, euskararen ofizialtasuna aldarrikatzera hots egin dute Nafarroa Oinezen antolatzaileek asteazkenarekin aurkeztu du Etxarri Aranazko Andramari ikastolak datorren igandeko festa. Gozatzeko eguna izango da urriaren 8, bai egitarauarekin, bai paisaiarekin, eta ziur gaude eguraldi onarekin ere bai. Aldarrikotzeko egun bat izango da, baita ere, euskarari bultzada handia emateko eguna. Urte osoan, euskararen erabilera sustatzen aritu da Andramari ikastola, han hemen zirikatzaile 11 jardueren bidez erabilera berpizteko. Eta igandean ere Nafarroa Oinezen egunean, festan milaka lagun bilduta euskararen erabileren sustatzaile izan nahi dugu. Aplikazioak momentu errealean une horretan dauden jardueren berri emango du. Gainera, autoz edo autokarabanaz bazatoz, aplikazioak esango dizu zein den biderik egokiena geolokalizatzailearen bitartez. Ostera, Donostiako epaitegiko atariak LAB sindikatuaren protesta bat hartu zuen atzo Komisiones Obreras sindikatuak helegitea jarri baitio Gipuzkoako Foru Aldundiko zenbait lanpostu egonkortzeko prozesu. Biri euskara eskakizunen aurkako lehen helegitaren inguruko epaiketa abiatu zen eta LABek kalean salatu zuen euskaren aurkako olatu judiziala. Euskararen bueltakoa kala sindikatuak aipatuta lan gatazketara egingo dugu salto jarraian, izan ere autoglas labistako 25 langile lantegian itxi ziren atzo kaleratzeak salatzeko. Laudioko autoglas enpresako 25 langileek itxialdia egin dute lantokiko instalazioetan. Pasadeen astean enplegu erregulazioko espedientea irekitzeko prozesua abiarazi zuten lantegiaren arduradunek, 240 langile kaleratzeko bidea irekitzen zuena. Joan den ostiralean, konkurtso administratzaileak enplegu erregulazioko espedientea aurkeztu zuen. 240 langileren kaleratze kolektiboa eta enpresa behin betiko ixtea dakarren azken urrats gisa. Labistako langileok egoera honen aurrean bota nahi gaituzten enpresan gure lanpostuak defendatuko ditugu. Erakunde eskudun guztiei eskatu nahi diegu, bereziki Eusko Jaurlaritzari, baliabide guztiak jar ditzatela hori geldierazteko eta berehala konponbidea bilatzeko. Halaber, guardian gure egoeraren erroduntzat jo behar dugu zuzenean. Labistako langileok gure lanpostuen jarraipena bermatzen duen irtenbide bat behar dugu. Langileek beraien lanpostuen defentsan mobilizazioak iragarri dituzte. Aiaraldeko desindustrializazioa gelditzea ere aldarrikatzen dute. Ostegun eta ostiralean Laudioko plazatik lantokira joateko elkarretaratzeak deitu dituzte egun guztian zehar. Ostiralean lantokitik aterako den mobilizazioa ere deitu dute, arratsaldeko 6.
Autoglaseko beharrinak baina ez dira haserre dauden langile bakarrak. 6 hilabeteko negoziazioen etenaren ondoren Bizkaiko Ostalaritzako sindikatuak eta patronala astelehenean bilduko dira. Berriz sindikatuek eginiko deialdia da eta 2020az geroztik izoztuta dagoen lan hitzarmena berritza dute helburu. Langileen ordezkariek benetako mamia duten eskaintzak eskatu dituzte. Azken hartu emanean jarrerak oso urrun zeudelako. Bestaldetik Donostiako administrazioarekiko auzietako bat zenbakiko epaitegiak baliogabetu egin du Cristian Lai taldeari Korrugados enpresa Azpeitiko egungo kokalekoan berriro irekitzea galarazi zion udal dekretua. 2021 bateko irailean enpresa horrek herrigunean zuen jardueraren iraungitza erabaki zuen udalak dekretu bidez. Extremadurako taldeak erabakiaren kontrako helegitea jarri zuen eta epaiak arrazoia eman dio orain. Epaiaren arabera dekretua ez dator bat zuzenbidearekin jarduera lizentzia aurretik iraungitzea ekarri zuelako. Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak baieztatu du errekurtsoa jarriko dutela. Udalean atzo egindako osoko bilkuran berretsi zuen ez dutela inoiz Korrugados berriro zabaltzeko proiekturik izan nahi gainean eta hartutako erabaki guztiak lege parametroen arabera hartu dituztela ez irizpide politikoak baliatuta. Korrugados Azpeitia enpresa Gallardo taldekoa zen eta 2013an itxi zituen ateak 300 langile zituela. 2020an Cristian Lai konpainiak erosi zuen taldea eta bere asmoa Gipuzkoako lantegia berriro irekitzea zen. Eusko Jaurlaritzaren eta Gipuzkoako Aldundiaren babesa zuen horretarako. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek eta amiantoaren biktimen elkarteen federazioak salatu dutenez, Espainiako gobernua amiantoaren biktimentzako konpentsazio funtsa indarrean jartzeko epeak urratzen ari da. Horrekin batera salatu dute gobernuak eman nahi dituen kalte ordainak ez direla legean adostutakoak. Agiri bateratu batean azaldu dute gobernuak oraindik ez duela indarrean sartu legea garatzen duen erreglamendua. Legea 2022ko urrian onartu zen eta aspaldi gainditu zen horretarako zuen 90 eguneko epea. Gizarte Segurantza Ministerioak egina du proiektu bat, baina salatu dutenez, legearen espirituaren kontra doa, besteak beste, oso kalte ordain ekonomiko urriak jasotzen dituelako. Eta Espainiako gobernua tarteka aipatuta politika arlora salto, urrian bilerak areagotzea adostu dute Pedro Sánchez PSOEren hautagaiak eta Yolanda Díaz Suma koalizioko buruak. Espainiako gobernu osatzeko Espainiako erregearen mandatua 4. aldiz jaso ondoren, Sánchezek atzo abiatu zuen alderdiekin bilera errondan bere inbestidurarako babes bila. Hala Yolanda Díaz Sumar koalizioko buruarekin izan du lehen hitzordua diputatuen kongresuan. Datorren astean bestalde gainerako alderdietako ordezkariekin bilduko da Sánchez. Vox errondatik kanpo utziko du, behin baino gehiagotan esan baitu eskuin muturreko alderdi batekin ez duela ezer negoziatuko. Aldiz, Sánchez lehen aldiz bilduko da Euskal Herria Bildurekin inbestidura baterako babes bila. Ordea Euskal Autonomia Erkidegoko PPko presidente Carlos Iturgaizek eren egun jakinarazi zuen erreleboa emateko garaia iritsi zaiola eta baduia da nork ordezkatu. Arabako aldun nagusi ohi eta Espainiako Kongresuko diputatu Javier de Andrés de Genovakoen oniritzia duen hautagaia. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako PPkoek azaroaren 4an egingo dute erabakiari oniritzia emateko batzarra Gasteizen. Edonola ere, EAEko PPko zuzendaritzak atzo goizean egin zuen bilkura eta bertan halaxe mintzatu zen Iturgaiz entzun.
La historia de este partido la hemos grabado juntos con letras de oro y sangre. Y hemos resistido al intento de que desapareciésemos política y socialmente en nuestra tierra por parte de los terroristas etarras y sus acólitos incrustados en organizaciones políticas proetarras. Bizitzan etapa guztiek dute hasiera eta amaiera. Eta amaiera emateko unea iritsi zait. Lekuko hori Euskadiko Alderdi Popularraren buru den beste pertsona eta talde berri bati uste. Politikarloko gaiekin jarraiki udalerrietan jazotako askenei Iruñeko udalean giroa nahiko nahasita dago. 3 hilabete dira Kristina Ibarrolak alkatetza lortu zuenetik, baina nekeza zaio gainerako alderdiekin adostasunetara iristea. Horrela, geroz eta gehiagoren ahotan da balizko zentzura mozioa, ordea Sánchezen inbestidurara arte ezinezkoa da hori. Iruñeko udaleko egoera geroz eta jasangaitzagoa da. 100 egun baino gehiago pasada, Kristina Ibarrolak aginte makila hartu zuenetik, eta ez dago modurik bertze alderdiekin akordioetara iristeko. Argi dago, Iruñeko herritarrek gehiengo handi batekin bozkatu zutela aukera aurrerakoien alde. Baina Ibarrolari bere 9 zinegotziek eta alkate izateko zerrenda bozkatuena izatea ekarri zioten alkate. Antzigabe noski, PSN-eri esker ere lortu zuela alkatetza, azken honen abstentzioagatik. Bueno, yo creo que acabamos de empezar la legislatura y veremos cómo seguimos caminando. Bueno, todas las cosas pueden reconducirse. Veremos a ver cuál es la voluntad del gobierno del Ayuntamiento de Pamplona. Zentsura mozioa mai gainean dagoen gaia da beraz. Gauzak horrela, azken egunotan badirudi aldaketa gerta litekela udalean. Baina noski, beti ere Pedro Sánchezen inbestidura saioa eta gero. Iruñatik Gernikara alkatetzan pare bat hilabetetarako egongo zela esan zuen, baina ez dirudi Jose Maria Gorroñok Gernika Lumoko alkatetza hain erraz utziko duenik, hori ondorioztatzen da. Guztiontzako Herria plataformak egindako agerralditik. Plataformak EAJarekin ekainean lortu zuen akordioa apurtutzat eman ostean, gauzak ez daude batere argi Gernika Lumoko udalean, baina bitartean Gorroñok alkatetzan jarraituko du. Maiatzeko hauteskundetan Euskal Herria Bildu izan zen garaia Gernika Lumon eta 6 zinegotzi lortu zituen. Gorroñoren GHek ere 6 zinegotzi eskuratu zituen, boto gutxiago bilduta, eta EAJak berriz 5. Ekainean berriz Gorroño buru duen plataformak eta EAJak akordioa egin zuten Euskal Herria Bildu alkatetzatik kentzeko. Akordio horren arabera Gorroño alkatea izango zen behin-behinean, baina aste gutxiren buruan dimisioa emateko konpromisoarekin. Alkate izendatzeko egindako bilkuran Gorroñok ez zuen zehaztu dimisioa noiz emango zuen, baina hilabete bat edo 2 hilabete aipatu zuen epe gisa, nahiko modu lausoan, eta iragarri zuen ordezkoa Iñaki Gorroño anaia izango zela. Geroztik 3 hilabete eta erdi igaro dira eta Gorroño alkate da oraindik ere. Gernikaldekoak hala bada besterik, Bizkaian Usansoloko batzorde kudeatzailea eratu dute gaur maiatzan 28ko emaitzak oinarri hartuta. Hau bakarrik hasi da, orain beste gauze batzuk egin behar doguz, eta hemen egongo gara. Udalerrien bueltako azkena kala Durangora goaz orain kultura arloari heltzeko, izan ere abenduaren 6tik 10 Fantasia da lelopean egingo dute Durangoko azokaren 58. aldia. 58. Durangoko azokaren lema eta kartela aurkeztu dituzte Durangon landakon eginiko prentsaurrekoan. Bertan, Gerediaga elkarteko presidenteak Nerea Mujika eta koordinatzaileak Beñat Gaztelurrutiak guztientzako eskeritzak izan dituzte. Eskerrak eman nahi dizkiet eta berean guneetako arduradunei. Antolakuntzan bidelagun izateagatik. Eta zelanez Gerediaga elkarteko lantalde osoari.
Durangoko azoka jende askok egiten du posible, sarritan esaten dugu, sortzaileek, argitaletxeek, disketxeek, erakundeek, komunikabideek, herri mugimenduek eta noski kulturzaleek. 58. edizioa izango da urtengoa. Dagoeneko 58 urte igaro dira hasierako bultzatzaileen ametsetik. Fantasia hura errealitate bihurtu zen eta gaur egun euskal kulturaren egutegian ezinbesteko hitzordua da. Antolatzaileen nahia azaldu duenez, euskal kulturari bultzada emateko asmoz Durangoko azoka jendetsu eta aberatsa izatea. Horixe da haien fantasia. Guretzat oso garrantzitsua da azoka hau Durangon izatea. Honantz nentorrenean, aurtengo leloaz pentsatzen nentorren, fantasia da. Segurazki, duela 58 urte, Durangoko azoka hau sortzea pentsatu zutenek, euren fantasia batetik abiatuko ziren. Aurten, Durangoko azokaren irudia Simon Agirre artistak egin du. Artean graduatu zen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta inprimaketa grafikoko, ilustrazioko eta lanketa artistikoko masterra egin zuen. Piskat, sormenaren ziklo bat bezala irudikatzea. Denetarik egongo da. Hitzaldiak, musikak, solasaldiak, proiekzioak, tailerrak, liburuak, diskoak, emozioak, grazia, poesia. Eta gure aurtengo lemak dioen lez, fantasia. Ordea kultur agendak dakarnari erreparatzeko Irati Agirrazkoenaga kulturkaz aditua dugun kameraren beste aldean. Kaixo, Irati, eguerdion. Tira, asteko loraldia plaza ekimenari helduko diogu Irati, Arrigorriagan bada hitzordu berezirik, ezta? Bigarren edizia dute. Eta joan den astean, Zaratamon egon ostean, gure Arrigorriaga iritzua. Iakertu lonparetoan, Iradi Eulalia Abaitua, Andre Begieta bizteneko ikuskizuna izango dugu goltzagatuko dute, ziretan. Eta larun batera igandean ere izango ditugu ikuskizunak. Larun batean esaterako lonparetoan Bertzi Igore Lortza, bertzolaria eta raparuera musikaria izango ditugu. Anonime popular ikuskizunarekin, bertsoa eta musika. Badirudi arazo txikiren bat badaukagula soinuarekin, ea laizter badaukagun berreskuratzerik Iratirekin konexiori, anartean badugu besterik sartzeko izan ere gaur osteguna badugula. Musika zuzenean saioaren hurrengo atala ikusgai badaukagu, beraz ea badugun horren aurrerapenik. Amaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen amaika.eusen.
Bada, ea orain badugun Iratirekin konexio hobean. Kaixo, Irati? Kaixo Garriro, Karol. Ia oraingoan eusten digun konexioak. Bai, oraintxe badirudi baietz. Beraz, horixe, ez nik tarteka entzuten izun, ez? Loraldia plaza ekimenaren hueltan esan dituzunak, hala ere, agian badezpada, baten bat konturatu ez bada, konta iguztu Irati zer da, Arrigorriagan aurki jasoko dena. Hori da, Arrigorrian bai, gaur bertan Lombo aretoan eulalia abaitua izango dugu, Miradi izeneko eulalia abaituan ingritu